itzuliko naiz. Norezean nabil nire subkonsientenean non bukatu jakin gabe. Ez bazazue esnatu nire gauz itzuliko naiz. Herriko mugimendu feministak sexu erasoen aurka protesta egitera deitu du gaurko. Gaztelu plazan gaueko 9:00etan biltzera deitu dute, Sanferminetako 5. egunean jaiak hasi zirenetik izan diren sexu erasoak salatzeko. Iruñeko udaleko bozeramaileen batzordeak bat egin du mobilizazioarekin. Sanferminetako lehenengo egunetan 15 sexu eraso salatu eta 11 pertsona atxilotu dituzte. Javier Remidez, Nafarroako lehendakariorde eta Funtzio Publikoko kontseilariak horren berri eman du gaur goizean eta adierazi du edozein sexu eraso gaitzetsi behar dela. Salatu den azken sexu erasoa larunbatean gertatu zen. Arratsaldeon, Ereinek azaldu du ez duela erabaki igela argitaletxea gelditzea. Adierazi du alduen guztia egingo duela proiektu editoriala aurrera ateratzeko. Lander Majuelo igelaren orain arteko editoreak gaur azaldu du prentsa ohar baten bitartez igelaren jabeek arazo ekonomikoak direla medio argitaletxea gelditzea erabaki dutela. Igelak 34 urte bete zituen apirilean euskarazko itzulpenak plazaratu ditu beti. Eta Sanferminetako beste urteroko ekitaldi bati helduko diogu orain. 1978 uztailaren 8an, Espainiako polizia Iruñako zezen plazara tiroka sartu eta karrikako istiluetan buruan tiro eginda hil zuen Rodríguez eta 3 egun geroago Donostian protestan ari zela Barandiaran. 45 urte bete ondoren kantu artean oroitu dituzte. Hauteskunde kanpainak dagoeneko lehenengo asteburua iragandu. Gaur izango da Sánchez eta Feijóoren aurrez aurreko bakarra eta Euskal Alderdiek gobernua osatzeko giltza izango dute. Izan ere, aurreikuspenen arabera gobernu aldaketa izan daiteke PP Vox koalizioarekin. Baina ez du lehiatuko lirateke gainontzeko alderdiek bat egingo balute tartean EH Bildu edota EAJ. Osakidetzako garbiketa zerbitzuko langileek akordioa lortu dute. LAF, UGT, Comisiones Obreras eta ESK sindikatuek sinatu dute hitzarmena, baina ELAK uko egin dio akordioari. 5 urte zibili dira borrokan, Osakidetzako garbiketa zerbitzuko langileak negoziazioa bilatu nahian. Hitzarmenaren bidez, karrera profesionalaren 3 urte ordaintzea lortu dute. Osakidetzako garbiketa zerbitzuko langileen lan gatazka bukatu da. 5 urte ibili dira lan hitzarmena negoziatzen eta Jaurlaritzak ekainaren 26an deitu zituen sindikatuak eta patronalak bilera batera. Eta bilera horretan akordioa lortu zuten LAB, Comisiones Obreras, UGT eta ESK sindikatuek patronalarekin. Eta Osakidetzako oraingoan joan den astean akordio hori baieztatu zuen eta horrela aipatu bezala lan gatazka amaitu da. Erretirorako adina 68-72 urte bitarteraino atzeratzea eskatu du Espainiako enpresarien zirkuluak. Egungo pentsioen sistema publikoa ez dela jasangarria iritzita eta astelehenero legez protesta egin dute pentsiodunek Bilboko udaletxearen atarian. Aiara Durreta.
Espainiako enpresaburuen zirkuluak proposatu du erretiro adina 78 urtekoa izatea eta borondatez berreztari ari izatea 72 urte betera arte. Era berean Feijori eskatu dio kentzeko kotizazioaren jaitziera eta zergak eta berreskuratzea aldi baterako kontratuak. Beraldetik Espainiako enpresaburuen elkarteen konfederazioak adierazi du ez dutela errela bat adierazpen horiekin eta Feijok ere ez du horren inguruan adierazpenik eman. Izan ere, kanpaina betean aurkitzen dira eta kritikak eta higadurak saihestu nahi du Feijok. Bitartean pentsiodunek salatu dute hori, ezta? Azkenean pentsiodunen aldarritako bat erretiro adina jaistea eta era berean 1.080 euroko gutxieneko pentsioa ezartzea. Eguraldiari dagokionez, Hego Euskal Herriko txoko askotan, 35 graduren bueltan, ibili dira gaur termometroak, Euskalmet meteorologia agentziak jakitera eman duenez. AEMetek abizu horia ezarri du ia Nafarroa osoan. Biharko ere, espero da beroa. Hori ala beroaldiari aurregiteko plan berezia ondu dute Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak eta Osakidetzak. Batez ere, arrisku taldeentzako gomendioak jaso dituzte. Kirolarloan, 168 kilometro eta 11.000 metroko goranzko desnibela duen lasterketa da 1.000. Gipuzkoari mendiz mendi bira ematen diona. Gizonezkoetan, Jesus Baio gailendu da, 24 ordu eta 24 minutu denbora eginda, eta emakumezkoetan, Uxue Fraile 29 ordu eta 19 minutuko denborarekin. Ongetorriak arratsaldean gaur albistegira. Iruña herriko mugimendu feministak sexu erasoen aurka protesta egitera deitu du gaurko. Iruñek udaleko bozeramaileen batzordeak bat egin du mobilizazioarekin. Salatu den azken sexu erasoa larun batean gertatu zen. Emakume batek salatu zuen goizean eta udaltzaingoak gizon bat atxilotu zuen arratsaldean. Gizonak atzo goizean deklaratu zuen epailearen aurrean eta epaileak aske utzi zuen urruntze agindu batekin. Kristin Ibarrola alkateak adierazi zuen atxiloketa gehiago ere izan direla jaiak hasi zirenetik. Isilik menpeko eta hotzan nahi gaituzten horien tinpanoak zartatu ditzakeen amorruk arrankariz. Guk dantzan eta ospatzen jarraituko dugu, eta aldi berean borrokan. Borrokan mugimendu feministaren iraultzarako indar leherkaria inoiz baino biziago dagoelako. Gaur Sanferminetako 5. eguna da eta urten ere txosnarik ez dagoen arren herri Sanferminak egun bakarreko alternatiba prestatu du.
Bestaldetik Iruñean garela kantuan gogoratu nahi izan dituzte Germán Rodríguez eta Joseba Barandiaran poliziak hil zituela 45 urte bete ondotik. Impunitate urte daramatzagu gertaera haien erantzuleekiko Estatu Espainiarra, Barne Ministerioa, Martin Villa, eta beste horren beste urte konplizitate judizialarenak. Musika, egia, justizia eta ordaina galdegiteko tresna bilakatzen jarraituko dugu. Aditu nahi ez dutenen gorreria hautsiz. Gaizki jositako zauriak irekiz, erakundeak interpelatuz, diskurtsoa eguneratuz belaunaldi berriei iristeko ere, ezarritako isiltasunaren eta impunitatearen arrakalak zabalduz, denon artean lortu ahalko dugu. Germán, Joseba, gogoan zaituztegu! Germán, Joseba, gogoan zaituztegu! Eta gai izaldatuta Ereinek azaldu du ez duela erabaki igela argitaratzea gelditzea. Adierazi du alduen guztia egingo duela proiektu editoriala aurrera ateratzeko. Berrogei urte bete dira Iruñean sortua taldea sortu eta Iruñeko agiria idatzi zutenetik. Espainiako konstituzioak hizkuntzen mailakatzea aplikatzen zuen berdintasunaren izenean eta horren aurka elkarrekin gogoeta egiteko batu ziren Euskal Herriko, Galiziako eta Kataluniako hainbat soziolinguista Iruñean. Eta hizkuntzekin jarraiki konstituzionalak baliogabetu egin du udaletan euskara bakarrik erabiltzea ahalbidetzen duen legea eta horren aurrean UEMako hautetsiak batu dira euskaraz lan egiten jarraituko dutela adierazteko. Larria da gertatzen ari dena. Euskararen biziberritze prozesuaz harago, milaka herritarren bizitzen bizigarritasuna baitago auzitan. Eta harekin batera, berdintasuna, justizia eta kohesio soziala.
Funtsean bizikidetza. Hauteskundeekin jarraiki kanpainak dagoeneko lehenengo asteburua iragandu. Gaur izango da Sánchez eta Feijóoren aurrez aurreko bakarra eta Euskal Alderdiek gobernu osatzeko giltza izango dute. Inkesta gehienek gobernu aldaketa aurreikusten dutela iritsi da uztailaren 23rako hauteskunde orokorretarako kanpaina. Lehenengo asteburua igarotak gaur izango dute aurrez aurrekoa Pedro Sánchezek eta Alberto Núñez Feijóok, PSOEko eta PPko presidente gaiek. Gobernua osatzerako orduan baina ez dira sozialistak edo popularrak bakarrik izango. Presidentetza PPek nahiko balu Voxekin batu beharko litzateke. PSOEren kasuan koalizio horri aurre egiteko eskumuturrari aurre egiteko gainontzeko alderdiekin bateratu beharko litzateke. Eta hortxe Euskal Alderdiek zeresana izango lukete, gobernu osatzeko giltza lukete. Gauzak horrela nahiko parekatuta geldituko lirateke emaitzak. Euskal ordezkariek ahotsa izan nahi dute Madrilen, eta kasu horretan izango lukete. Gainera ezin dugu ahaztu gure eskumen asko Moncloatik kudeatzen direla, eta autogobernurako bidea litzateke Euskal ordezkarien isla izatea Madrilen. Argudio horrekin ari dira alderdiak euren botoa eskatzen. EH Bilduk Euskal Herriaren eta Euskal Herritarren eskubide nazionalak defendatu nahi ditu Madrilen. Ezker subiranistaren bultzadarik gabe, ez zirela gobernuak egindako aurrerapen asko gertatuko frogatzen dute. Orain, guzti horrengatik eta gehiago egiteko, orain gehiago izan behar gara, eskuina geldiarazteko eta aurrera egiteko Madrilen eman daitekeen edozein aukera azkarrago iristeko eta Euskal Herritar guztientzat hobea izateko. EAJ gizarte segurantzaren eskumena eskatu du pentsioak Euskal Autonomia Erkidegotik hobeto kudeatuko direla argudiatuta. Zoritxarrez, Madrilen erabakitzen dira oraindik guri geragiten diguten gaiak, gai asko tamalez gainera. Lehenengo defentsa lerroa Madrilen dago, bertan aurkezten direlako erasoak eta ekiditu behar ditugu zuzenketen bitartez, gure botoren bitartez eta abar. Beraz, Madril da gure autogobernuaren lehenengo defentsa. Euskal Alderdiek pentsio publiko eta duinak eta etxebizitzarako eskubidea aldarrikatu dituzte astelehenean egindako ekitaldietan. Euskal Alderdiek hainbat aldarrikapen izan dituzte hizpide. Pentsioen eskontributibotan eta alargunen pentsioetan 15% igotzea lortu genuen. Baina uste dugu hori ez dela nahikoa. Badakigu gehiago lortu behar dugula. Izan ere, Europako gutun sozialak eskatzen duena da 1.080 eurotara ailegatzea. Pentsatzen da horrekin lortuko direla pentsioak duinak eta behar den hobeto bizitzeko. Ni un paso atrás en las ayudas a los transportistas, las ayudas a los autónomos, las ayudas a estas personas jóvenes que utilizan el transporte público y que algunos con sus recortes pretenden eliminar. Ni un paso atrás en una política limpia, sin corrupción, frente a políticas ya conocidas del pasado y a políticos que incluso se niegan a decir cuál es su verdadero salario. Por lo tanto, ni un paso atrás. Vamos a hacer un ministerio de vivienda. Tiene que haber un ministerio de vivienda, porque es el principal problema de la juventud, de las familias. Por lo tanto, si Sumar está fuerte en el gobierno de coalición, si Yolanda Díaz es la presidenta de gobierno, tendremos un ministerio de vivienda. Gure helburua transferentzia lortzea da. Egiteko posibilitatea izan da. Legea aldatuta dago hori gertatu daiten. Egin ez bada,
Espainiako gobernuak borondaterik izan ez duelako, azken momentuan izan da. Baina lege aldatuta dago hori egiteko. Bitartean, egiten ez den bitartean, inbertsioak eskatuko ditugu. Bestalde, De Miguel eta Otxandiano Arabako espetxean sartu dira. Pasaden astelenean, Arabako probintzia auzitegiak 72 orduko epea eman zien bi akusatuei espetxean sartzeko, euren azken indultuak baztertu ondoren. Euskal Autonomia Erkidegoan izan den ustelkeria trama handiena amaitutzat ematen da horrela. Asteazken gauean Arabako Zabaia kartzelan sartu zen Koldo Otxandiano eta ostegun goizean Alfredo De Miguel. Bi akusatuek 7 eta 12 urteko espetxe zigor bana bete beharko dute urren ez urren ustelkeria delituak egotzita. Uztailaren 3an Arabako probintzia auzitegiaren agindua jaso zuten. Auzitegiak 72 orduko epea eman zien espetxeratzeko. Gauzak horrela bi aukera zituzten, ostiralean baino lehen kartzelan sartzea edo bestela estatuko segurtasun indarrek haiek atzilotzea. Azken 6 hilabeteotan akusatuek zenbait indultu eta errekurtso aurkeztu dituzte espetxeratzea saihesteko eta atzeratzeko. Hauteskundeen ostean Alfredo De Miguelek azken helegitea aurkeztu zuen. Hala ere Arabako probintzia auzitegiak ukatu zuen. Bestalde, Koldo Otxandianoren kasuan, epaileak iragarri zuen helegitean alegatutako osasun arazoak ez diotela eragozten kartzelara sartzeko, beraz ez zuen onartu. Azkenik Aitor Telleriaren helegitea oraindik ez da argitu, mediku txostena zabaltzea erabaki zuen epaileak, bere osasun egoera zehetasun handiagoarekin aztertzeko. Eta lan gatazki dagokionez, Osakidetzako garbiketa zerbitzuko langileek akordioa lortu dute. 5 urte egon dira lan hitzarmenaren inguruko negoziazioetan eta amaitu da lan gatazka eurentzat. Osakidetzako garbiketa zerbitzuko langileen lan gatazka bukatu da. Aurre akordioa lortu zuten ekainaren 26an LAB, Komisio Obreras, UGT eta SK sindikatuek patronalarekin. Eta dagoeneko Jaurlaritzak baiezko eman dio. Soilik akordioa sinatzea falta da. Sindikatuek adierazi dutenez, datorren astean sinatu ahal izatea espero dute. Elak ez du aurre akordioa sinatu, izan ere sindikaturen arabera murrizketak sinatu dituzte gainontzekoek. Itunarekin, besteak beste, hauek dira lortutakoak. Karrera profesionalaren 3 urte ordaintzea, ordezkapenen sistema bat ezartzea, aurretiko erretirorako kontratuak egin ahal izatea eta laneko baimenak eguneratzea. Hala, sindikatuek azpimarratu dute homologazioa bermatzen dela akordioaren bidez. Bestalde, akordioa erdietsi duten sindikatuek joan den astean salatu zuten Osakidetzak erantzun bat emateko astebete baino gehiago behar izan duela. 19. mendearen amaieratik 20. mendearen erdialdera Donostia eta Gipuzkoa turistikoki iragartzeko kartelek izan zuten indar grafikoa aztertzen duen erakusketa ikusgai da San Telmo Museoan, aldi horretarako marrazkilari onenen eskutik. Kartel turistiko ez gain, udan bisitarien divertimendu nahia asetzeko egiten ziren ekitaldi ugariak iragartzeko egindako beste zenbait ere erakusten dira. Klima ideal, udako kartelak San Telmo Museoan egongo den erakusketa da, urriaren 15 bitartean ikusgai izango dana. Bertan, kartel ezberdinak ikusiko dira, eta guztiek amankomunean dutena da, Donostia eta Gipuzkoa ezagutzera emateko eginda daudela, helburu horrekin eginda daudela. Beraz, bi gai uztartzen ditu, alde batetik ilustrazio grafikoaren evoluzioa eta bestetik gaia bera, zer dan adierazten dana eta zer dan adierazten ez dana. Erakusketa 7 ataletan antolatuta dago eta bakoitzak gai bat lantzen du. Gai bakoitzean ikusten dugu gai bera nola landua izan dan denboran zehar. Lehenengo atalean turismo nortasuna eraikiz izenburupean ikusten dana edo erakusten dana nola hasiera baten erreferentziak oso internazionalak direla, beste edozein tokitan izan zitezkenak, eta gitxika
nortasun propio bat eratzen dela, nortasun grafiko bat. Egia da, Donostiak erabaki bat hartu duela, erabaki politiko bat hartu zuela 19. mende bukaeran, Donostia turismo indargune bat izan behar zala. Baina grafikoki beranduago iritsi zen. Karteletan Donostiako irudia agertzen da, ikusgarrienak diren atalak, baina badago baita ere beste irakurketa bat, beti emakumeen irudia agertzen dela. Eta garai bakoitzean, emakumearen itxura, saldu naizen irudi hori lotutako itxura zen, irudia zen. 20. hamarkadan, kartelen ekoizpenak gorakada handia bizi izan zuen. Faktore asko daude, baina oso esanguratsua da, sasoi horretan lehiaketak egiten hasten direla. 2. atal honetan, ideiak leian izenburupean, lehiaketa ezberdinetako adibideak ikusten ditugu. Lehiaketa berez, prozesua bera ere difusiorako bide moduan erabiltzen da. Deialdi egiten da, normalean atzean edo turismo patronatua edo bestelako erakunde bat egon daiteke, deialdia egiten da, gero eskaintza jasotzen dire, erakutsi egiten dira, eta guzti hori difunditzen doan prozesu bat da. Beraz, lehiaketa oso bide erabilgarria izan da promoziorako. Adibide hauetan, San Juan, Zarautz edo Donostia bera, erakusteko modu ezberdinak ikusten dira. Batzuk irudia hartzen dute, beste batzuk argazkiak sintetikoagoak, argazkiak eta objektuak aukeratzen dituzte, beste batzuk igual klasikoakoak izan daitezkenak, edo azkenik argazkiaren indarra eta kolaxaren hizkuntza erabiltzen dutenak. Bizitariek zeregin bat behar zuten, eta orduan ekitaldi ezberdinak antolatzen dira. Berez, gela honetan, 2 atal daude. Batean, jolasa eta diversioa ikusten da, eta beste aldean berriz, euskal jaien sorrerari lotutako atala. Kasinoak izan ziren eskaintza zabaletariko bat, bai Gran Kasino, de San Sebastian edo Gran Kursal. Jokoa debekatzen danean, beste modu batera ere aurrera jarraitzen dute, eta batez ere ekitaldi ezberdinak egiten dituzte, jai tematikoak egiten dituzte, eta bakoitzak bere kartela izango luke. Karteletan elementua oso esanguratsua da, arte efimero da. Ekitaldi bat saltzeko eta gero bukatu egingo dana. Horrek asko eragozten du material hori ondo gordetzea eta babestea. Berez erabiltzeko eta berez erraz bukatzen den materialak direlako. 20. hamarkada oso aberatsa izan zen kartelgintzan. Orain gauden areto honetan Gipuzkoako ereduak ikusten dira. 3 urtetan, 3 kartel hauetan estilo erabat ezberdinak daude. Bata marrazki gileagoa edo karikaturarantz doana, beste bat errealistagoa edo figuratiboa izango dana, eta gero txikiren estilo pertsonala 3. Oso peluz laburrean, eskaintza ezberdinak. Atal honetan, kultura eta komertzioa daude ikusgai. 50-60 hamarkadetan, eskaintza zabaltzen zijoan, eta guztiok ezagutzen ditugun zinemaldia eta jasaldiaren sorrera da. Edizio bakoitzak bere kartela zeukan. Tomas Hernández Mendizabal da autorea eta oso estilo pertsonala dauka. Azken atal honetan, kirolak azaltzen dira. Hori ere eskaintzaren barne zelako, eta oso eskaintza zabala zen, bai zaldi lasterketak, lasarteko auto lasterketak, tenisa, bizikleta eta nola ez, traineruak eta balandrak. Estropadak saltzeko modu ezberdinak ikusiko ditugu gela honetan. Era berean, lehenengo aldiz, lasarteko auto lasterketen kartel guztiak ikusteko aukera egongo da. Kartel asko dago, eta horrez gain, esku horriak, pegatinak eta bestelako elementuak. 250 pieza baino gehiago daude, eta asko museoak dira, baina beste asko, beste toki batzuetatik ekarritakoak, Bilboko Arte Ederren Museoak, Koldo Mitxelena, eta partikular asko. Eskerrak eman nahi dizkiegu guztiei, eta batez ere, gonbitea luzatu nahiko genieke bizitariei, benetan merezi duen erakusketa badala uste dugulako.
Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11